garbi esan dezakegu, kale buelta hau egin genezan egin ziguten erregu. Ekosistema eta animali galdu xamarrak gaudegu, eta Iñakizuk kargu hartu gaizki esaten badegu. Bueno, egun on denoi eta ongi etorri, gaur biodibertsoa daukagu, jakingo dezuen bezala asteazkenean biodibertsitatearen eguna izan zen, eta iruditu zaigun aukera politia izan zitekeela aurreko urte batzutan egin bezala biodibertsitateari lekutxo bat ematea eta biodibertsoaren bidez ematea leku hori, ez? Hasi aurretik, Unaiek eta Maialenek esan duten moduan, Aldezarreko edo Kaskoko eremu desberdinak bisitatuko ditugu eta bertan ekosistema desberdinak ezagutuko ditugu, Urumea bailarakoak. Horren aurretik ordea bi gauza azpimarratuko nahiko nituzke, batetik zergaitik gauden hemen eta bestetik zertarako gauden hemen, bai? Zergaitik horrek arrazoi badauka eta agian pixkat serio jarriko geha hasieran, izan ere etorri gera ondo pasatzea, etorri gera ikastera, baina honen atzetik badago arrazoi nagusiago bat. Azkeneko urteetan hainbat ikerketek adierazi dute biodibertsitatearen galera gero eta handiagoa dela mundu mailan, eta klima larrialdiari egiten diogun kaso, bezain besteko kaso ez diogu egiten. Horregatik iruditzen zaigu garrantzitsua gizarteratzea, biodibertsitatearen galerak daukan garrantzia, eta horren kontra zertarako ezagutza pixka bat sustatzea. Bai? Orduan, gaur, ez umeentzako bakarrik, baizik eta helduentzako, ze momentu honetan garai horretan gaude, eskatuko nizuekena da, adi egon, ze gero zuek izango zeate hori transmititzeko beharra edo aukera izango dezuenak. Bai? Besterik gabe hasiko gea eta aurreneko puntua eremu urbanoan izango dugu, hortxe bertan, gaur ez gea asko nekatuko, lasai egon. Bueno, esan bezala, pixkanaka ekosistemaka jogo geha, bai? Eta iruditzen zaigun oso eredu politia izan zitekeela aurrena ekosistema urbanoan edo hirigunean zentratzea, bai? Hemendik eskatu didate, Amona Mantangorriakin hasi behar detela. Hola eskatu didate, orduan horretan zentratuko geha, bai? Duela 3 aste, Gipuzkoako herri txiki batedikan banijoala, iritsi nintzen biribilgune edo rotonda txiki batea. Eta antena zementua zen. Eta rotonda horren aldamenean bazegon horma zar bat, inongo zerrikitu gabe, inongo landare gabe. Eta horma zar horren ondoan bazegon farola bat. Eta farola horren atzean bazegon landare bakar bat. Landare bakar horren gainean, Amona Mantangorri bat topatu gainean. Horrez esan nahi du. Horrek esan nahi duna da, animaliei eta faunari aukera eman ezkeo segituan sartzen diala eremu urbanoan. Bai? Hemen aurkituko dituzue, Hernaniko kaskoan eta eremu urbanoan topatu daitezken espezie desberdinak. Batzuek ezagutuko dituzue, hau ezagutuko zue, pentsatzen dut, txantxangorria, bai? Honi buruz, esaten da, txantxangorriak badula petxo gorria. Eta petxo gorria daukalako ematen dula argila. Hori Hernanin entzuna da, bai? Gero bukatuko dugu eta esango dugu ze pasatzen den argila ematen duenean. Hori, hurrengo kartelean esplikatuko dizuet. Ez dakit zuetako norbaitek ezagutzen du txori beltza hau, txori beltza, txorbeltza edo sorbeltza, bai? Sorbeltza, ez dakit entzungo dugun, baina gaur adi balin bagaude momentu batzutan sorbeltzak hemendikan egan ibiltzen dira. Sorbeltzak etortzen dira Santa Cruz egunean esaten dute. Eta Santa Cruz egunerako joaten direla, ez dakit norbaitek ulertzen du hori. Nola da posible Santa Cruz egunean etorri eta Santa Cruz eguneako joanak egotea. Bueno, norbaitek egutegi erlijiosoa ezagutzen badu jakingo du bi Santa Cruz daudela.
bata maiatzak 3koa eta bestea irailekoa. Hemen Hernani inguruan baserritar askok esango dizuete, maiatzak 3rako eta hala izaten da, nahiko puntuala da, Afrika behekaldetik etortzen da, migratzen du eta etortzen da Hernaniko kasko ingururaino. Ja, adintxo bat daukazuen gogoratuko duzue, hementxe, etxe horretako teilatupe horretan izaten ziala sorbeltzak kabia jartzen garai batean. Eta etxea konpondu zanean, zirrikitu guztiak tapatu zian eta sorbeltzak kabiri gabe gelditu zen. Europa mailan dagoeneko arkitekto asko eta paisaje eta herri antolamentuko lanetan ibiltzen dian askok hirigunean fauna eta flora erakartzeko proiektua dituzte martxan, eta tartean sorbeltzen kabiak daude. Etxeak berritzen dituztenean, kontuan izaten dute bertan sorbeltzak daudela. Bai, hemen ez naiz asko luzatuko, baina ikustezue espezie desberdin asko daudela. Xagusarra, gautarra izan daitekena, sorbeltza, egunez zeruan ibiltzen dana, horma sugandila, pareta zarrak, hormak behar dituena, zirauna parke urbanoetan, belar luzeko edo belar motzeko eremuetan ibiltzen dana, txolarrea, eremu urbanoari lotuta, horrek zer esan nahi du, herri bat edo hirigune bat, gero eta txoko desberdin gehiagorekin, eta gero eta diversoagoa dana, horrek erakarriko dula fauna desberdin gehiago. Eta hori alde batetik gure esku dago, ze hemengo diseinua guk erabakitzen dugu eta guk erabaki dezakegu eremu urbanoko ekosistema aberatsagoa izan edo ez. Orain zerbait kantatzen ez dago erreza, ideiaren bat duna garbi bota beza. Animali ezberdin ez dago kartelertza, ni naiz txantxan gorria eta zu sorbeltza. Horko panela egin naizen ion kasu, zerbaitiko ikasi dugu noski pausuz pausu. Ni sorbeltz txantxan gorri gisako zerazu, puntuala naizelako esan aldiazu. Maiatzaren 3an eta gero korri, puntual deitzen zaio txori klase horri. Naiz maialen aurre inoiz ez esan inorri, ila ekaina data ez dira etorri. Biankako piztiok bilintzi balantza, hauen antza izatea gure esperantza. Ni impuntuala banaizuk gabe alatza, hortan gehiago dugu karakolanantza. Karakolak badu bai bere diztira, buztanikarak nahi du buztanetik tira. Ta sorbeltzik ez dabil jira eta bira, ontzak askoz lehenago etorriko dira. Eta telatupea edota portxea, kabia egiteko txokoa hortxea. Ta Hernaniko plaza aiolako txea, fauna ugariena hemeneko txea. Plaza geratzen zaigu beteta itxusi, animali gutxitako txiak nagusi. Zerbait ikasi dugu karteleta guzi,
fauna asko dagola naiz guk ez ikusi. Ezagutu ezkero ta euretaz mintza, pixkat zabalduko da herrian jakintza. Ugaritasun gutxi baita gauza itxa, danetan arratoiak kontentu dabiltza. Arratoia iritsi leike urrutira, ez omen dezu maitezuk bere diztira. Hor dagoen horrixe begirada tira, hankabikuak ere azaldu ohi dira. Arratoiak ez ditut ez gustora hartzen, naiz biodibertsitate hortan diran sartzen. Xagua hainbestean xumeagoa zen, Amelingo Iñakiri segikagoa zen. Bueno, konturatuko zeaten bezala saiatu gea kartel bakoitzari kokapen jakin bat ematen eta saiatu gea behintzat logika puntu bat ematen. Hernaniko kaskoan gaude, baina zuen atzealdean begiratzen badezue, ikusiko duzue baserri eremua ere oraindik badagola, bai? Hor Zumai baserria, Orponaga eta bat ditugu. Eta ikusiko duzuen bezala, inguru horretan baitugu basogune txikiak, baitugu belardiak, baitugu esi-bizi batzuk, sagaztiak. Eta horre denak sortzen duna da biodibertsitatea. Eta landa eremua edo baserri eremua bada leku oso aberats bat. Horregatik hemen ikusiko duzue hoien lagin txiki bat baino ez dagoela. Leno, eskatu diate txantxangorriarekin hasteko eta esaldi batekin hasi naiz, ez da gogoan daukazuen. Txantxangorria, petxu gorria, eta petxu gorriak emate omen du argila. Hori esan ziaten Hernaniko baserriatia. Baina zertako ematen du argila, esate zuten. Itxuraz, Ama Birjinak makarra egokitzen omen zuen. Eta orduan txantxangorria, petxu gorriakin argila emate omen zuen. Eta txepetxak, moko txikiakin makarrak entzeu omen ziroi Ama Birjinak beretik. Ez da kasualidadea holako zerbait esatea, ze horri esker txantxangorria eztariak ez du akatzen. Ze txantxangorria eta txepetxa sakratu da. Eta kontuatuko zeate horrek eragin badaukala gizarte mailan eta horregatik ez dituztela akatzen, bai? Bueno, ikuste ditugu hegazti desberdina daudela hemen, ez dakit karnaba ezagutuko duzuen. Karnaba omen da, kabirik politena egite omen duen txorila. Esate dute, gizakiak ere olako kabi politik elukela ingo, bai? Enarak, leno sorbertzak ikusi ditugu, enarak izango liake baserri eremuan edo dabiltzanak. Argi oilarra migrazioan pasatzen da, uste zueze gandor daukan, ikaragarrizko gandorra eta kolore biziak ditu. Eta hemen, ezai kontuatu zeaten, aurreko kartelean ez eta aipatu, baina gero, nahi baizue gerturatu, animali bakoitzari 3 izen desberdin eman dizkiogu. Batetik, izen zientifikoa, bai? Bestetik, euskera batuko izena, eta hirugarrena lotu dugu bertako ahozkotasunari. Zergaitik,
ingurumenari lotutako ahozkotasun oso aberatsa izan delako duela gutxi arte, oraindik ere badago, baina duela gutxi arte oso aberatsa izan da, eta zorionez Hernanin, ahalegin bat egin zen hori jasotzeko, eta orduan badago izenak ez ezik, espeziei eta naturali lotutako kultura jaso egin da. Biokultura deitzen zaio gaur egun. Hemen ikusten zuen honek, Isatx Luxia daka izena. Baina Hernanin, agian norbaitek esango du, nik ez dut txorioi sekula ikusi. Jakintza zuen Hernanin 6 izen desberdin ditula. Hernanin bakarrik. Isatx Luxia, Txatarra, Txirriskalaia, bai? Txirtatxoria, txirtalandaria jate omen dulako. Orduan, izen horiek ez dute bakarrik izen ematen, baizik eta informazioa ematen dute espeziari buruz, bai? Bueno, berriz jarraitzen dugu dibertsitate handiarekin, eta agian gustatuko litzateke musker berdea hitz egitea. Musker berdea ezagutzen duzue, bai? Hernanin muskerra edo muskarra deitzen zaio, bai? Baina Hernaniko muskerrak badaukate istorio txiki bat, berezia dana eta mereziduna kontatzea. Eta horretarako denboran atzea jogako dugu. 1913 balin bagoaz, 1913an esaten da, ibili zala ingeles bat Hernaniko lurretan, bai? Edward Britten izen omentzun, eta zan ingeles gazte bat, eta ingeles gazte hori hemendik zebilela topatu omentzun musker berde bat, Hernanin. Musker berde horietako bat hartu eta bidalizon British Museumera. Eta han, zeinek topatuko eta Europa mailan eta mundu mailan egondan, narrastiei buruzko aditu handienetariko batek hartu zen. Gandover izeneko ikertzaile batek. Ikertzaile horrek Hernaniko muskerra ikusi, ikertu eta mundu mailan egindan muskerrei buruzko libururik onenean sartu zuen Hernaniko muskerra. Eta oraindik liburu hori irakurtzen baduzue, Hernani aipatzen du 2-3 aldiz. Aurreneko aldia zalako Iberiar penintsula inguruan musker berde honen lagin bat zegoela, bai? Musker berdea harrapatu zuen Edward Britten horrek ausartu zen, baina Hernaniko baserrietara joeten bazeate, beti pasta ere pausu bat atzea egiten dute. Esaten dute, zubegorria eta muskerra inguru hortan ibiltzen diala, eta gainea muskerrak, ez dakit sekula entzun zuen, salto egite omen du. Zuek ikusi zuen muskerra saltatzen. Beraz, esate dute salto egiten dula. Eta nora saltatzen du? Badakizue? Kopetera saltatzen du. Baina, ojo, muskerrak heldu gaiztua omen daka, eta ez omen da soltatzen 7 herritako kanpanak joarte. Orduan, muskerra ikusten baduzue, basertar batek esango dizue erne ibiltzeko. Nik esango dizuet distantzia batean goteko eta gozatzeko, ze batzutan zoologikora joten da horrelako animali politak ikustea eta hementxe bertan ditugu. Besterik ez, jarraituko genuke orduak, segiko genuke hemen hitz egiten, baina hemen utziko ditut bertsolariak ez dakit ontza zuria ikusi zuen, kontu zibili lapurra omen da, Aranon horilua lapurtze omen zuen Elizabarrun, orduan ibili aseri. Iñaki ederki esplikatu dek kuadroaren beta gaina. Neiko aukera badaukagu ta nundikan hartu tamaina. Hernani nun nahi zabaldu duna muskerra da ala jaina. Animalia politiagorik ere gongo zan baina. Berdea bizi-bizia bera ez aldaba polita. Urdin diztirak ere badauzkata arira etorrita. Geronek ere hartua degu sugandil muskerren pinta. Hemen parean sorta edera euski galdatan jarrita.
Ama Virginiai argi egin zionaren petxuko paparrak, tatxepetxaren punterio oiek ez omen genitun txarrak. Guk horrelaxe ikasteitugu lehengoko historizarrak, Maialen zenek kentzen dizkizu zuri begiko makarra. Neri makarra desegiten zait zazpi kanpana entzunik, hortan txepetx da papar gorriak ez dute bate jardunik. Zenbat fantasia ditu degun gutxiago usten unik, harrigarrina ama Virginiak makarraik izaten zunik. Argiolarra ere hor dago gandorrarekin serio, Karnaba edo kirikaruak kantuan zenbat sesio. Egalak luze dituen horrek, eltxok bila gora hilo. Gure narari moko erdian zuluan hork egin dio. Zigarroren bat sartu diote edo izango zan aizean, gauza ederra aniztasuna Iñakiola zaintzean. Argiolarrak karnaba eta enaraz jakin baizean. Nere pena da oiek ikusita danei txori deitzea. Beste zeo zer aipatu behar guk hemengo jardunian, txorien gisak animaliak daude modu txukunian. Trikua ere ertetze omen da gauez eta ilunian. Nik ere horren antza omen unile gehiago nunian. Trikuaren tankerako badago hainbeste jente, beren pausua motela dute kostatzen zaie desente. Muturtxo hotxa simbologia xarmangarri eta potente, zu bezalaxe hilea gutxi baino dauden haiek tente. Bueno, holaxe despedi bedi, hemengo hauek utzita, esan duten ez zinkone aldean daukagu urrengo zita. Bitxo gehiago aipatu nahian hemen bisitaz bisita, Azkonarraren gisara guazen antiaju beltzak jantzita. Ezakit bat dizuen kale honek nola dakan izena? Andre Kale ez da? Andre Kale. Eta kale honek, zuen barkatu, sorbeltzak, bazpade, aprobetxatu inbar da momentua, gero ez esateko ez teula animalik ikusi. Andre Kale aurretik izan ditu beste izen batzuk, kale honek, horietako bat Kardaberaz izan da,
Eta gogoan dakazue beste bat Urumea. Bai? Hau Urumea kalea izan zen, garai batean. Baina ez dakit Urumeak badukan kaleik edo ez daukan. Horregatik iruditzen zaigun hau oso leku ona izan zitekeela errekak eta erriluai buruzko animalik jartzeko, bai? Torri, aukeratu bat. Venga, ze animali? Zeik aukeratuko du? Aukeratu bat. Ez? Venga, torri nahi. Zein, nondik hasiko gara, bai? Aukeratu bat. Igela, non dago igela? Oso ondo. Orduan ikasiko du aurreneko gauza. Hoi, ez dalako igela, zapua da. Zapuak begi gorria ditu, eta igela eta zapuen arteko desberdintasuna azalan egoten da. Azala edukitzen dute askoz lakatzagoa zapuek, bai? Eta bestalde, zapuak ohitutagoak daude uretatik kanpo ibiltzen. Igelak beti joera gehiago daukate uretan egotekoa. Kasu honetan zapua jarri dugu, zapuek, batez ere martxo inguru hortan, oain aurre atzen ari omen da pixka bat, udazkenean ere badukate, ugal garaian egiten dutena da, basotik Urumea ibaira taldean juten dira, eta orduan askotan ikusiko zuen errepideak zeharkatzen egoten diala, eta hainbat azaltzen diala hilda, baina hainbat hori da portzentai bat, talde handian juten dialako. Eta egiten dutena da, gero, arrautzak jarri askotan Urumea ertzean. Aste honetan esan diate zapaburu beltz batzuk ikusi omen duzte erinotzuko txirritakoak. Bai? Desberdintu behar ditugu, eremu desberdinak Urumeak badaukalako hori. Hasi Donostitik eta Goizueta ingururaino, hasten da errio nahiko zabal batekin, da gero estutzen dikoa, edo kontrako bidea ingurke hobeto esan, estutikan zabalea, eta hor desberdintzen dira errekak eta errilua. Errilua izango litzateke eremu zabalagoa dana, eta errekak liake estuagoak lianak. Goizuetan erreka handia ditzen diote, tarteko zerbait, bai? Fijatu zaitezte, gorputzak berak adierazten digulako askotan nu bizi dian animaliak. Hau ez dakit ezagutzen zuen platuxa da, Hernanin txabaloia ditzen diote, eta platuxak bi begi ditu, denek bezala, baina bi begiak goiko aldean. Zergaitik, platuxa joera daukalako ondar artean sartzeko, eta goi begiekin ikusteko aukera dauka zer gerturatzen den. Platuxa edo txabaloia iristen da Karabel portu ingururaino. Izokia, historikoki, Urumean ikaragarrizko garrantzia eduki duna. Orduak egon gaitezke izokiari buruz hitz egiten, Hernaniko artxiboan bertan hainbat pleito eta juizio daude izokin arrantzari lotutakoak. Hernani eta izokin arrantza oso lotuta egon da historikoki, eta mendeetan zehar, hemen 2000 kilo arrantzatze omen zan urtean. Egon omen zan da turismoa ere erakartzen omen zuen, bai? Eta gero badaude, beste bitxi batzuk, fijatu zaitezte, mokoan, hegaztien mokoak oso desberdinak dira. Eta ez da kasualitatea. Hemen badaukagu Martin Arrantzalea, ez? Ezagutzen duzu asko, koloreangatik. Martin Arrantzaleak nola egiten du arrantza? Pausatzen da adar baten gaikaldean, begira egoten da erreka edo ibaira, eta ikusten duenean badagola edo eskailuren bat, edo eta xerburen bat inguruan, murgildu egiten da, eta hartu egiten du, bai? Orduan, moko oso fina dauka segituan hartzeko. Eta nahiko luzia, berdina egiten du kuartzatxo txikiak. Baina gero badaude, hemen lehartxoria, leharra, legarra, hau da, harri txiki hori ibai inguruan egotena, hori da legarra, legarreta, abizenak eta bat, horti datoz, bai? Orduan, lehartxoriak moko fina dauka, eta ursosuak ere. Zergaitik, hauek ibiltzen dialako harri artean, harriak mugitzen eta xomorroak hartzen. Bale? Bueno, bukatzen goaz, zenuke bukatu nahi, pixka bat, igarabaren edo eta ilaraba, edo urtsakurrari buruz hitz egin gabe. Urtsakurra duela urte gutxi arte desagertuta egon da. Esate ziguten duela 50 bat urte desagertu zala Urumeatik, eta azkeneko duela 2 urte edo, arrastoak ikusi genituen aurrena, eta azkenik ikusi dugu ereinotzu inguruko putzu batuetan igelak harrapatzen ibili dela, kamera batekin harrapatu zuten. Horrek ze esan nahi du, bueltatzen ari dela. Eta horrek esan nahi du, desagertu diren espezie batzuk bueltatzeko esperantza badagoela oraindik. Bai? Horrelako zerbait hitz egin beharko genuke muturluzeai buruz,
Hemen urrarratoia garai batean ereinotzun bazan, desagertzeko zorian dagoen espezie bada. Hau bakarrik artikutzako erreka pare batean dago, baina ahozko ondaretik jaso dugu ereinotzun bazala eta harrapatzen zala duela 40 bat urte. Ez dakigu etorkizunean bueltatuko den, baina seinale oso ona izango litzateke. Horiek bueltatzeak esan nahi duelako kalitate hobeko urumea bat daukagula. Eta amaitzeko Uandre Piriniotarra, hemen kinu txiki bat goizutarrei, gure lagun zapuei goizutarrei. Uandre Piriniotarra duela urte gutxi arte Piriniotan dago, mundu osoan Piriniotan bakarri dago. Duela gutxi arte ezagutzen Nafarro iparraldean eta bazegola, Leitzaranen populazio txiki bat zegoen, eta guain dela 4-5 urte aurkitu genuen Goizuetako erreka batzutan, eta hortik ikerketak egiten ari gara Goizuetarrekin batea behaiek lagunduta. Uandre Piriniotarra altxor txiki bada, mundu mailan bakarrik Piriniotan dagona, eta zorionez urumea bailaran baitu populazio batzuk. Orduan, badukazu eze kontatua. Guzki garai naiz izan negute, urumeako faunak urterikan urte, eta nahiko meritu handiaz guk uste, domingero artean bizirauten dute. Denok asmatu dugu zertaz ari zeran, parrilla eta kotxe handaude primeran, urumea ertzean, guztiak bileran, kuadro honetakoak nahiago aukera. Bestelakoa bada zenbat pizti mota, kotxe eta guztik inan musika igota. Gutxik egingo dute diotenan kontra, txabaloia antzatu ta parrillan bota. Beste bat zapua da ez oso zuzena, horrek badu mugitu arazten duen sena. Lehen orain bezala begi gorri zena, Goizuetarrek argatik aldute izena. Zapoa errekara joaten da pila, Goizutarrak ere bait nolako kuadrilla. Sailen etortzen ziran oroitu mutila, baina ez justu ur freskoan bila. Ona etortzen ziran kuadrillan zer gerta, tokatu izan zaizkit lagun batzuk bertan. Hemengo kale haure aintzegon betetan, urak ekarri eta motokrosen buelta. Ostiralez etorri ta nahiko garaiz nio, igande atxaldetan buruan zelaino. Gero joan beharra Goizuetaraino, gehiago kostatzen zitzaien izokinei baino. Eta atentzioa beste bati presta,
erdian dago, onduan saieska. Lehen urtian izan zan bulla da protesta, angularik ez bada, aingirarik ez da. Anguleroak da biz, kejaz eta fedez, galarazi diete, ta ezin da berez. Angula da angila, ainere mesedez, bata ez dut ikusi, bestea ere. Bueno, iritsi gea ezeguneetara. Ez dakit zuek ezagutzen ez zuen Hernanin badala garbigune. Garbigune nundan badakizuen, Arraun elkartea ontokien, hor Elorrabiko hortan. Garbigune garai batean beste izen bat zeukan, eta hango jendeak horrela ezagutzen zuen. Eta deitzen zioten Ingela Tierra. Ingela Tierra, jende asko pentsatzen du, Inglaterratik datorrela. Baina Ingela Tierra deitzen zioten ingelak zeudelako, alegia. Igelak. Ereinotzu ingurun igelei ingela deitzen zaio, hemen inguru honetan ielak deitzen zaien, bai? Eta hor, guain garbigune dagoen hortan, bazan ezegune bat, Ingela Tierra izena zuna. Ingela asko zeolako. Ezeguneak leku putzutua dira, zingira lekuak, bai? Lintzurak, eta leku horiei oso garrantzi gutxi emate zaien. Eta askotan, fijatzen gea biodibertsitatearen baliotan, bakarrikan, espezie konkretu batzekin. Orduan, fijatu behar geana da, biodibertsitatearen barrun sartzen diala espezie haundik, txikik, politiak eta itxusik. Eta itxusiarena estetikoa, subjetikoa dalako, bakoitzak balora dezala, ea igel bat itxusia dan edo politia dan. Hernani inguruan baditugu ezegunei lotutako hainbat espezie, suge gorbataduna, adibidez oso berezia da, koilare antzeko bat edukitzen du, lepoko bat, horretik Hernani ingurun, suge gorbatadunaren gazteai suge lepatxurila deitzen zaio. Baina suge lepatxurila heldua egiten danean askotan, suge lepatxurilak galdu egiten du lepoko txurila. Orduan, kuriosoa da, galdetzen badezue, ezagutzen du jende askori, esango dizue, bi espezie desberdin diala heldua eta gaztea. Baina leku berian bizi diala. Bat sube lepatxuila eta bestea sube berdia. Eta esate zuen, leku berian bizi ditut. Alegia, gaztia eta heldua desberdin dituzte. Bai? Ipurtatxa, ez dakit ezagutzen duzuen, ipurtatxak bi izen ditu, Hernanin, Pototxa, eta bada toponimian Pototxerreka, Elorrabi inguruan Pototxerreka izena duen erreka bat. Eta Pototxerreka dago Pototxari lotuta, bai? Eta gero beste espeziei lotuta, pixka bat urari lotutako espezia gentuzke, kuartza ezagutuko duzue asko, uandre marmolairea agian gutxiago, uandre marmolairea Hernanin soilik Oriamendi inguruan topatuko duzue, han inguruko putzu batean. Uandre marmolairea urtarrila otsailan sartuko zen, eta ekaina inguruan putzutik kanpo egongo da dagoeneko, orduan basora sartuko da. Bai? Espezia hauek zer daukate eta zergaitik merezi dute atentzio pixka bat, ezeguneak azken urteetan desagertzen joan dialako. Azken hamarkadetan kalkulatzen da mundu mailako ezegunen 70% desagertu dela. Hor daukagu aipatzen genuen leheno Santa Barbarakoa, hori harrobiaren eraginez sortutako ezegune bat da, baina geroztik ezegune zoragarri bat izan zitekena gizakiak berak suntsitu du botatzen hainbat espezie exotiko gero ikusiko ditugunak.
Baino gauza honak ere egon dira, eta hor badago Ereñotzu inguruan zepadiko putzuak, bertako bizilagunek, ikasleek eta gurasoek egindakoak, eta ez da kasualitatea, zepadiko putzuetan aberastasuna ikaragarrizkoa da, eta inguru horretan azaldu zen lehen aipatu dugun igaraba. Alegia, badaudela desagertu diren ekosistemak, badaudela ekosistemak hor daudenak, baino berreskuratu daitezkenak, eta badaudela ekosistemak sortu ditzakegunak ere. Badaukagula zer egina edo egiteko aukera oraindik. Animali asko da ezegunetan, Naiz eta guk ez jakin, ezer dagon bertan. ikusten zailak dira hauek gehienetan. Ez baitira egoten putzu denen bueltan. Putzuak zikinduta izaten diratan. Guk garbi-garbitikan behar dugu kanta. Zikina pertsonak ta fabrikak lagata. Ikusiko ditugu ertzeraino joanta. Erderaz sangijuela, euskeraz izaia. Horrek fama txarra du, naiz hobetzen saian. Dagonetik hartzea, hau du bere naia. Petrikilloentzako azesen da gaia. Odola txupatzen du aditu dedanez. Gaur asko bizi dira, besteena janez. Baino nola biziraun gure hau edanez. Nik ez dut asko maite egilea esanez. Armak badira, hemen ere ugari. Gure etxean ere ikusten da hori. Sareak eunean ari eta ari. Ezin polita deitu zatarra danari. Naiz eta estetika erlatiboa den. Zatar eta politak asko dira hemen. Gu ere parietate baten nola gauden. Jendiari galdetu zeinek maite duen. Naiz armi arma ona begun etxerako. Itxusi ematen du elegantzirako. Aukera nahiago dut beste baterako. Leioa irikitare ez daterako. Urako zo bizida narratxonetxetan. Nebera joan ezkero handaukazu bertan. Ekologiagatik uzten den paretan. Oe azpian dago kieto gehienetan. Garbitzen dedanean antxe ertetzen da. Seguru aspaldian pasaitzen nuen da. Esku hau ainakoa oipetik erten da. Tamaina hortakoa ja maskota deitzen da. Denak etxekotuak
denak lagun. Horieri begira nahi genduke jardun. Oraindik beste pare bat falta dira tanun. Pilotako basoak bisita ditzago. Andre gazte bat miserablia, hauntz kontura etorria, umia zeukan siaskatxuan, zarpat artian jarria, urdaburuti sartu zitzaion, trampan arrano gorria, atrapatuta eraman zion, auraren larria, orain argati deitzen diogu, aurra galdu zan harria. Nire aurreneko bertso publikoa izan da, eta ezak egongo. Hau, irutzen zaiten oso adierazgarria dela, garai bateko bertsozarrek edo koplazarrek informazio asko ematen digutelako bertako faunai buruz edo eman dezaketelako. Kasu honetan, txirritaren bertso da, eta hitz egiten du nola andre bat, ume txiki batekin joan zen hor Akola inguruko zona horretan, eta hauntz kontura, hauntza kontutzera edo aldatzea lekuzkuntzara, eta urdaburutik arrano gorria sartu omen zitzaion eta umia hartu eta eraman omen zuen. Eta horregatik harriari, oraindik ere handagon harriari detzitzaiola aurra galduzan harria. Ume hori etzan azaldu, edo esaten da behintzat, eta egia omen da. Ez dugu jakin benetan hoi hola ote dan. Kontua da bertso horretan arrano gorria aipatzen dula, eta arrano gorria gu gaur egun arrano beltza bezala ezagutzen duguna da. Hernanin arrano gorria deitzen zitzaion, eta ez harritzekoa, arre marroi nabar kolore badaukalako, eta baso igel gorriari, igel gorria deitzen zaion bezala, marroia danean, arrano beltzari, marroia danean, arrano gorria deitzen zaio. Unaiek ere ezagutzen ditu beste hainbat bertso, animaliekin lotura asko daukatenak, garai batean naturarekin zegoen kontaktua asko handiagoa zelako eta naturarekin zegoen kontaktu horrek egiten zulako bertako espeziak ezagutzea eta espezie horiek gaina erabiltzea konparatzeko. Hau pertsona eskailua edo horrelako konparazioak, ez? Bueno, basoa murgildu beha, urumean basoa gero eta ugariagoa da, urumean zorionez bertako basoa gero eta ekosistema garatuagoa da, eta horrek ekarri duna da, esate baterako, Maialenek aipatu dian okil beltzea, ez? Duela astebete edo ikusitakoa, garai batean desagertu zena, berriz ere bueltan da, eta okil beltzaz aparte beste hainbat okil baitu Hernanin, orkatza, kortzua ere ezaguna dana, katajin eta batzuk maite dutena eta besteak gorroto, oiloak harrapatzen momentu, arrobilua, ez dakit ezagutzen zuen, arrobilua horila eta beltza, arrabilua. Arrobilua, esate dute oso erreferente ona dela ikusteko baso baten osasun maila. Arrobilioaren dentsidadea gero eta altuagoa, ordun eta osasun maila hobea izango omen du. Zergaitik, arrobilioak behar ditulako ezkutatzeko enbor hildako enborrak. Hildako enbor horiek zomorroak erakarriko dituzte eta berak zomorro horiek jan. Ordun, erabili izan da ikerketetan, arrobiluaren kontaketak ikusteko ze indizetan egongo litzatekeen baso hori. Bueno, ez dakit ezagutzen zuen hau, txonta arrunta, Hernanin
txortintxa ditzen zaio. Eta jauregi aldean, badago gauza kurioso bat, txortintza eta beste batzuk tintzana ditzen diote, tintzana. Eta esate ziguten jauregi inguruan, erakutsita argazkia eta hau, tintzana, Eta abai, eta bai. Bueno, garaian arabera. Eta nola garaian arabera? Ez, udaberrin kantu aldatu itek, eta orduan txortintxa ditzezio. Orduan esate dute garaian arabera ere izen desberdina ematen ziotela espezie berdinari. Bai? Ez dakit ikusten zuen hemen moto edo gandor txiki hau daukan txoria, hegazti hori Hernaniko basarri bakar batean eman digute, eta ez da kasualitatea, Pikoaga inguruan, han bertan basoa aspaldidani dago, pentsatzen badezue hortik bera Ereñotzu inguruan egon dira urte asko 19. mendetikan oraino iratze edo inistortokiak egon diana, eta basoa naiz eta gaur egun asko ikusi oso urritua egondana, eta baserri hartakoak eman zigun bertako izen bakarra, eta ditzen zaio Muño Arrua, hau da, muñoa arrotuta dakalako. Bai, oso izen politia da, eta horretik eraki genuen naiz da pertsona bakarrak identifikatu bertan jartzea. Bueno, basoan sartuko ginateke eta eskin osoak pista emango liguke, zait iskin osua desente ikusten da, eta entzun, ze sartzen zeanean iskin osoak abisua ematen du. Garrasika azten da, esate dute batzuk txerria akatzen danean bezala, azten dela. Eta horrek abisua ematen die beste animali askoi edo izaten da, pertsonaren bat edo norbait basoa sartzen danean. Eta amaitzeko, Akerra mendila. Akerra mendila, hau, baso ingurutan ere ibiltzen da, Hernaniko izena da Akerra mendila, Akula mendila, Arkanbelea ere ditzen zaio, harrek bi adar luze edukitzen dituzte, eta aipatzen dute, garai batean Hernani inguruko baserritan jolasian zebiltzala, bi Akerra mendia hartzen zituztela eta borrokan jartzen zituztela. Eta horiek izate ziala behaien jolasak. Horrek erakusten digu, naiz eta guk ezagutu ez, hauek duela urte gutxi arte izan diala bertako jendearentzako espezie ezagunak izena dutelako, ja, eta bestetik ere, ez bakarrik gozatzen zutelako, baizik eta kasu batzuetan aisialdirako ere erabiltzen zituztelako. Ez gara gehiago liatuko. Gure batzutan muñoa roak, gehienik txortintxakera. Guke kantua aldatzen dugu garaiaren arabera. Guke kantua aldatzen dugu, azaldu dezu kompleto. Goizian ondo kantatzen dugu, inularrian hobeto. Iskin usokin ere dugu nahikua antzerilua. Gure kantua goizaldetan da txerriaren erilua. Nika omen du bere laguna, iskina zua hau prenda. Maialen inork esan aldizu, hori lapurra omen da. Diztira pila ibiltzen dena, zoko guztietan zehar. Guri lapurtzen hasiko bada, guk diztira izan behar. Eta basurde handikoteak muturrak oiditu dantza. Ondotik ondo begiratuta badauka zenbaiten antza. Izan liteke txerrierilua, basurdea eta aketza. Aizenek ez dut arteka jarri olako kopeta beltza. Basurdiakin eta fuego, gaurrari geran kasuan. Aurtene batzuk pasako ziran, tilosetako basua.
Pila edera pasa dira bai basurdetuta bezala. Pentsa liteke hemengo arbolak aik txikitu dituztela. Eta akerra mendilarire jarri behar zaizka kantak. Gorputza dauka txiki txikia, baina nabarrak galantak. Baratza garai betean ebai maiatza piztuan. Eta pareak behintzat ez daude desagertzea arriskua. Parean non nahi ikusi oi da, berdetik tira eta tira. Non diran asko ez dakit baino, gurian batzuk babira. Bai baria eta karakolare letxu ingurutan majo. Iñaki utzi egin behar altzaie edota atxurrakin jo. Horri kasorik eingo jotenik, orain ez tezu usteko. Lehengo batian esan ez dit ba, zube gorrila usteko. Badakizuzuk pertsona hauek ze prestigio daukaten. Arantzadiko paratzetara karakolik ez da joaten. Zuge gorrila ere berdintxu, egilea da ala jaina. Atxurrarekin jo izan dudet, berai ez diote esan baina. Zube gorrila bela artian, ze arriskuta zenbat be. Horren heldua ez da pasatzen, zazpi kanpanak jotare. Katia gorrila ere hor dago, belarriak tente ditu. Bitxo batzue bakandu dira, hori berriz ugaritu. Guretzat zana Katia gorrila ze kuriosoa aio. Oraingo ume belaunaldian urtsintxa esaten zaio. Izen aldatu egin diote, ez dioa jola baina. Gure garaian gutxi ziran da, ikusi dute gukaina. Denak aipatzen gure jakintza, horrelakorik sekula. Ezer jakin ez da ematen du, zeo zer badakigula. Guk jardunian ikasten dugu, hori normala da antza. Ikusi errex egiten dana, kortzua edo orkatza. Egia esan bat edo beste, inoiz ikusia nago. Guk bera errez ikusi baina, beragu askoz errezago. Ikusi ezkero atzetik hasi, baina rapatu ezin da. 15 metro egiten ditu, 3-4 salto egin da. Aiunai saio luzegia ez da egoki izaten. Gainezuk orain jardun behar dezu besteko sistema baten. Agur esan da despeditzen naiz ni luzatu gabe baten. Azken agurra bi hauen kontu esku honetan zaudete.
Bueno, ikusiko zenuten azkeneko kartelea iritsi gea, azkeneko honetan ekosistema bat baino saiatu behar jartzen bi atal desberdin daude. Batetik, Urumea bailaran egon ziren eta dagoeneko ez dauden espeziak, desagertutakoak, eta beste aldetik, baditugu, kanpotik ekarritakoak, asko espezie exotikoak dianak, bai? Orduan, bat baino gehiago, ja, aipatu diate aurretik, harrituta gehitu diala hartza jarri degulako. Eta ber, hartza bagotezan Urumea bailaran. 17. mendeko dokumentuak daude, Goizu eta ingurukoak, aipatzen dutenak bertan hartza bazala eta gaina hartza harrapatu itezala, bai? Esan diate ere, hartzaren izena hernaniko euskeran gaizki jarri degula. Otxua jarri omen dugu hartza dagoendokin, konfunditu omen da. Kontua da ez gehala konfunditu. Hemen hartzari asko otxua deitzen diote. Eta ez dakit filologon bat dagoen, normalean peligrosoak izaten dira filologoak. Orduan, botako dut, ez dagoenez inor, esaten dutenaren arabera, hartzaren izen zientifikoa Ursus artos da, Ursus hortatik komendator Ursus oso, eta osotik otxo, ez da oso zaila, ez da. Orduan, bueno, kontua da hartzaren aipamenak badaudela, 17. mendean, Goizu eta inguruan, baita katamotzarenak ere, bai? Katamotzak, ezagutzen duzue, bai? Lince moduan ezagutzen da, baina ez bakarrik 17. mendeko datuak daude, katamotzarenak, hor esaten dute Leitzako Plasio de Zabaleta jartzen du, izeneko gizon batek akatu zitula 3 tigres, aipatzen dute. También llamados en nuestra lengua katamotzas, jartzen du. Horrek adierazten du, bereiek katamotza ditzen ziotela, baina hori ez da pista bakarra. Leitza Goizu eta inguruan gabiltza, 17. mendean, baina Hernanin bertan badago ongi inguruan toponimo bat, katamotzarri izena du. Eta ez da kasualitatea. Toponimiak, bertsoek bakarrik ez, toponimiak ere ematen digute informazio bat. Bertako espezieena, aurretik egon dian ekosistemena eta abar. Bai? Otxua, gure otxua ere badaukagu hemen, toponimian Otxozulueta, Otxolepo eta abar aurkitze ditugu. Eta esaten dute hemen ingurukoek, badaude hainbat ipuin, otxoa lotutakoak, eta esaten dute duela 80 bat urte edo azaldu omentzan baten bat, eta beldur puntu bat sumatu omentzan ereinotzu ingurun, are gehiago, otxua azaldu zala esan zutenean, eta gero, otxua azaldu zala, batzuk pixkat beldurrez ibilizian otxua hartza o otxua otezan. Bai? Oreina, bere garaian ere egondakoa da, eta gero badaude 3 espezie, bereziak, eper grisa, 1100 metrotik gorako eper badana hau dagoeneko desagertu da ere. Esaten da ere, esturion, ez da egiten zuen zuen behin, badaude zitak Urumean, Donostia inguruko horretan, bai? Eta gero, basoilarra. Negu honetan famatu egin da, azaldu omen dalako eski estazio bateko kotxe baten gaikaldian, basoilarra. Basoilarraren distribuzio edo banaketa historikoa ikusita, ikusten da, orain dela pare bat mende edo, Urumea inguruko muga hortaraino iriste omen zan. Eta are gehiago, hemen basoioa badago, basoioa deitzen dioten espezie bat, eta jende asko, naiz eta basoilarrik ez egon, aipatzen zigun, bai, basoioa bado, baina basoilarra don izeneko beste bat ere bazeon. Orduan, memorian, orduan bai, gorde da espezie hau bazegola. Espezie hauek desagertu dira, eta, bueno, gizakiak ere ekarri ditu beste batzuk. Kasu hauetan jarri ditugunak dira batzuk printzipioz ez dutenak inungo kalterik sortzen, baina beste batzuk exotiko inbaditzaileak dianak. Horiek dira, esate baterako, tortokak, ez? Zuetako askok ezagutuko dituzue, edo etxian izan dituzuelako, edo eta Santa Barbaran putzuan ikuste dituzuelako, Santa Barbarako lakuan. Haukagu zimitz kirastuna, famosoa indana azken aldian, bai? Badaukagu gero ere dragoitxo arrunta, duela urte batzuk ez egona, baino klima aldaketaren kontu honekin, klima aldaketak denen kontra badikoa, dragoiaren alde dikoa. Egin duna da neguak goxatu, eta orduan dragoitxo arruntak, honek egiten duna da, etxe ingurutako telatuetan eta balkoietan eta zirrikituetan gorde, eta negua suabeagoa danez orain,
aguantatu egiten du. Eta orduan ja kumatzen hasi da, garai batean hil egiten zidan neguan, orain ja kumatzen hasi da. Orduan, espezie hori etorri da, arraigorriak, etxean egokitzen dugun arraigorri horiek mesedez ez askatu inoiz, putzuetan, espezie hauek ez askatu, baina arraigorriak oso tipikoa dira, baita dortokak ere, arraigorri hauek depredatzaile sutsua dira, eta hauek zapaburuak eta bertako alduten guztia jaten dute. Dortokek bezala, eta horrek ez da espezie bat kalte egiten diola, baizik eta ekosistema guztiak puskatu egiten du, bai? Esate baterako, Santa Barbarako kasua daukagu, nun dagoeneko ekosistema hori ja galduta dago, ez? Bueno, horrela zentratuko gineke pixka bat desagertutako espezieetan eta espezie exotikoetan berriak dianak. Hau da, ekosistema desberdinak aurkeztu ditugu, eta hau da gaur egungo egoera, eta bukatu nahi genuen gaur egungo argazki honekin ere. Jakintza printza batzuk dizkiguzu opa, ai errekak kutsatu ta basoak bota, ta bestelako hainbat kutsadura mota, zer pentsa eman behar digu aski badagota, zertan gabiltzan gure buruaren kontra. Txikigoak ikusi ditugu lehenago, kantu aldatzen dute batzuk aroz aro, batzuk galzorian naiz ez galdu zeharo, daudenak agertze hau ona dela nago, desagertu ez dedin espezie gehiago. Hainbeste zertarako, hainbeste zergatik, buruan baino etzaio kabitzen hainbatik. Ekologi kontuan jarraitu tematik, ze ondo azaltzen duen honek asko daki, bada zure premia mil esker Iñaki.